nahikoa dela. Zer? Ez zarete jabetzen zuen eztabaidak duen eraginaz? Eragina, zer eragina? Zer agindalizioa izaten? Ez da handa sortu dezue! Ez nazkagarri horrekin! Zezatezu, jo? Zezatezu? Hau dara nire errua dela, haizu, Hau dara zur sortu dezu, zure marmar eta zure txorakin guztikin. Ixo... Ara... Zentzugabeko eztabaida horien ondorioz, eztandan dena zentzugabean mugitzen da. Eskerrak, nik elementu guztik ordenian jarrituten. Ta ara, ze edertasuna. Begira, ze edertasuna. Orduan, planeta raro hori sortu nahi duzu, Bale, protokolo ofizialera sartuko gara. Tintzoak izan altzarete, hoi eguberritako protokolo da. Haze profesionaltasun falta, zu benetako indartzu altzara. Eske...
dikote arrisku gehien duten animaliak sortu dituzula. Ara, nekagarrik zeaten, entzun biok. Putzu handi horretan dagoen guztiak du bere zergatia. Eta hemen denak du bere eragina, bai zure arraitxo koloretsuek eta baita zure ekaitz eta marrazoek ere. Hoxe. Alere, zerbait botatzen dut faltan. Guain dekeja, ze faltada ba? Ez, sortu ditugun ezagitxoak. Unetxo txiki batez bada ere. Lehorre da, ateratzeko beharrean aurkitzen dira. Eta ez dugu ezer, lehorrik sortu. Arrazoi dezu ginen. Arrazoi dezu. Eta berriz elkartu beharko dugu elementu berria sortzeko. Beste elementu bat behar dugu. Lehorra, baina hori nolakoa da. Entzun dezun bezalakoa, lehorra, zuruna, zerbait gogorra, itxasokoak ez dian animalik bertan bizitzeko. Hau, ja arazo komplikatua, burua ematen hasi berko dugu, baina talde honen panorama ikusita, konjuro batek ez du balioko. Bakit, nire azken asmakizuna erabiltzeko garaia da. Bueno, Venenoso este. sasikume maitagarria. Hemen zazu hemen ditu. Gogoratu zinten unain. Ikusi da,
hainbeste insistitzen zuela, kaso ingo dizuegu. Bai, hori da bestea, baina orain ze egin behar dugu. Hau oso komplikatua da. Konkuru simple batek ez du alioko eta ez dakat instrumenturik hau egiteko. Zerrekin sortu behar dugu korronte delako hori? Noski, zuekin denokin sortuko dut korrontia. Venga, deno zutik! Zutik, venga, zuek atzeko ale bai.
lasai, oaindikan elementu bat falta da. Mundua sortu! Egia! Mundua sortu dugu, lau elementuak sortu ditugu, baina oain beraiek ureka eman behar dio. Hau itez baldin badeu, kaosa sortua. Baina, hoi dena oreka mantendu baino lehen, han biziko direnei zerbait esan barko dugu, ezta? Izarren hautsak buruz itzen barko dugu. Izarren hautsak ez dut hori. Gu etorri baino lehen hemen zegoen guztiak. Hau guztia, izarren hautsez osatuta zegoen. Berak lagundu ditu elementuak eta mundua sortzen. Bueno, esan beharko diogu, jakin dezatela. Justen duela, ez errez egotetik, izarren hautsa sortu zen. Eta izarren hautsa izatetik, zuaitza daska izatera pasatu ginen. Lau elementuen oreka lortuaz, bakean dutiko zaren. Zuek intzakio, zarete nahi.
lurrarekin. Eli, Jatxibera, Aitor, han daukagu eta gaur dantzari, eta erakustari izan dugu, Laxier. Dantzari guztio partez, eskerrik asko, eta gure oparia, zuentzat. Urtea jendeak erantzun diteula, eta eskerrik asko berriz etortzeatik. Zuen gaine bai, eskerrak eman dezio urbilago elkartia, eman digu laguntza batik, baita musikoa, antzerkitaldia, teknikoa bai, placer bat, zuen gila nahitea. Ikusita jendiak bai nola erantzuten dudaik ez aurri lanian segitu edula, eta olako eskerrak inbitzat aurre segituko du. Eta aurte Euskal Genesia ikuskizuna bukatu da, baina aurten dantza estra bat itea pentsatu dugu, eta mesedez musika garri mesedez, eta dantza hasi berko dugu. Aprobetxo, disfrutatzeko azken eguna. Eskerrik asko etortzeatik da, placer bat.